Lurra da gure alaba, lurra da gure ama, lurra izpa, lurra arreba, lurra go, lurra gara, ez ehortzi gure lurra, gubai gara lurra bera. Pirritx, porrotx eta marimototx basoan daude. Marimototx, zatoz bera! Ezetz, ez naiz alaia itxiko! Marimo! Hemen digoitek itxasoa ikusten da! Pirritx, porrotx, zatozte! Begira, begira! Entzun, entzun! Marimo! Marimo! Katxagorria bezala doa marimototx, zuaitz ez zuaitz. Marimo, non gaude? Pago baten gainean? Marimo, non gaude? Ariz baten gainean! Eta orain, Marimo? Palmondo baten gainean! Marimo! Platanondo bat! Eta hau? Kakao arboda! Eta orain? Nora eraman dituzte zuaitzak! Zer galtzen da zuaitzak desagertzen direlarik? Zer galtzen da txoriak desagertzen direlarik? Zer galtzen da hizkuntza bat desagertzen delarik? Ez munduak, ez txoriek, ez hitzek ezin dutela egan egin. Eta orain jaitsi egin behar gara? Ez da pentsatu ere! Lehen zuaitz gainean, eta orain ur gainean! Eta mutiko bat ikusi dute, arrantzan egiteko ibaiari baimena eskatzen. Eta ibaiak arraina eman dio. Eta neskato bat kokoak batzeko, zuaitzari baimena eskatzen. Eta zuaitzak kokoa eman dio. Eta ez ibaiak, ez zuaitzak, ez die bueltan ez zer eskatu. Naturari zerbait hartzeko, baimena eskatu behar zaiola erakutsi digute arbasoek. Eta oianeko zuaitzak erauzteko, norbaitek eskatu aldu baimena. Bizitzako gauzarik onenak debalde dira. Eta debalde hartutakoa ez litzatekez aldu behar. Zuaitzak bezala! Ura bezala? Mutxuak bezala! Galdu egin gara, Piri! Ez zarete galdu, hau ere zuen etxea da. Nola aurkituko dugu itzulerako bidea? Landarei entzunez? Zuaitzei entzunez? Txoriei entzunez? Eta ostoz-osto, adarrez adar, zuaitze zuaitz eta landarei aizeari urari entzunez, Pirritx, porrotx eta marimototx, etorritako bidetik helduko dira etxera. Konektatuta gaude! Betidanik! Urruti geundelakoan eta elkarren alboan! Marimo! Zatoz bera!